Mendietan legez hau pintatuko zuten brotxarekin errez, eta eskinak gorri langileen miresmenez, ta ze arte modernista dugun aurrez aurrez. New Yorkeko taxi bat ondoan motorra, motor estilo hori da oso gogorra, baina bezpino zar bat beti da altxorra, automozioa da beti gai derrigorra. Edo zerra aipatuta, bera seinalatu, automozioan lana gaur egiten baitu. Autoemozioa bertsoaren patu, emozio pixka bat zaigu gaur faltatu. Ta gure Jesu Kristo zer esango digu, bai Brianen ondoan zer diru. Burutzean jarri behar genuke gatibu, honek edukiko du biok añadiru. Bai